se modus nago. Zoragarri. Nik esango nuke mamitxu. Aitona, Mona. Gustatzen zaizue uniforme berria? Baipa. Lili pinpirina ematen duzu. Dulce Maria, aspaldiko ikasle zaren ez, ikasle berriaren aurkezpen ofiziala egin dezazun nahi dut. Gustuko dut, jende aurkeztea. Pozik zaude, ikastetxean sartu zarelako, Juanita. Bai, ama. Baina, tamalgarria da aitak nionela ez ikustea. Orain ezin zaitu ikusi kanpotik delako, baina ikusiko zaitu itzultzean. Aizpa fortunatak arrazoi du. Berria ikusi duzu. Zein berri, Frida? Gure gelan egongo den ikasle berria. Ez dut ikusi. Ba ez duzu gauza handirik galdu, Dulce Mariaren laguna omen data. Eta ikasleak aurkezten dizkizu danean, agurtitzazu banan-banan. Bai, Dulce Maria. Adi, adi deno! Aurkezpen ofiziala egingo dut. Ona hemen ikaskide berria! Juanita Perez! Juanita korain denok agurtuko zaituzte. Perez deitzea ere. Posten naiz, Juanita, nik lluvia dut izena. Kaixo, ni Alfonsina naiz. Zemoduz, Alfonsina! Egunon! Zuzara berria beraz? Bai, Juanita dut izena. Entzun dugu, Juana Perez. Lagunonak izango algara. Nien naiz mamala zorritxuen laguna. Aizu, barbara. Ez esan olakorin Juanitari. Askatu, askanazazu. Dulce Maria zoratu eginda! Bai, aizpa! Barbarari lepotik heldu dio! Egia da, Dulce Maria! Bai! Denok zeuen lekuetara, agudo! Tira, tira! Barbara eta Dulce Maria, zatozte ona! Dulce Maria? Zergatik heldu diozu Barbarari, Dulce Maria? Juanitari gauza oso itxusiak esan dizkiolako. Zer esan diozu ikasle berriari? Mamala dela esan dio. Eta super zorritxua. Nik ez daukat zorririk benetan. Barbara, egin duzuna ez dago ondo. Entzuidazu. Eta zuek denok ere bai. Ez daukazue ikaskideak iraintzeko eskubiderik. Denok gara jainkoaren alabak, aberats naiz txiro izan. Potolo, naiz argal. Ile hori naiz beltzaran. Haren begietan den denok gara berdinak. Juanitari barka eskatu behar diozu. Egin esana, Barbara. Barka edazu.